Datorren asteazken gauean, zer eztabaidatua seguru baduzuela, eta elkarrekin egin dezakegun zerbait denez, hitzordu bat jarri nahi nizueke Euskal Herria Bilduren webguneko komunitatean, zuek galderak eginez, nik erantzunez, intereseko dituzuen gai horiek mai gainean jartzeko. Gaueko 9:30etan hasi eta 10:30 bitarte, gaiak proposatu besterik ez daukazue eta erantzuteko prest izango nauzue.